está, ya. Elkartu bea, elkartu bea. Ze burru. Ondo, oso pozik, hemen zure etxea nagolako. Nire ilusio. Bai, eh? Ebizetik, zurekin egotea, gobertzik, Mireia, paisabea, zuen, eurien iren txokotik. Eskerrik asko, nirekin akordatzea gati. Mireia, begalakoa. Bai. Nolaten esistenia, zinema munduena. Ba, lehenengo antzerkiarekin hasi nintzen. Bai. Bergarako institutuan hasi nintzen, aktore moduan, horre talde bat osatu zen, eta apuntatu nintzen. Eta hor konturatu nintzen, ba, beneno txiki banera mala barruan. Abai. Antzerkiaren benenua, edo interpretazioaren benenua. Eta gero ba, bukatu nuenian institutua, ba, erabaki nuen pedagogia ikastean. Etxean zerbait egin behartzalako, karrera importante bat, esatean nahi dut. Eta batera, hasi nintzen, antzerkiko ikasketak egiten hemen eskola bat zehon. Antzerte izenekoa. Eta orduan goizetan joaten nintzen Zorroagara pedagogia ikastea. Eta atxaldetan antzerkira. Eta geratu nintzen antzerkiarekin. Eta jende asko gauza separatu egiten dutu nik konteakoa nahi. Osea, suposatzen dut pedagogiak ere zer bat lagunuko zizula antzerki munduan. Noski. Pedagogia ikasten nahi nintzen nian, baitare egin nahi nun antzerkiarekin ba umei laguntzea edo ikasteko edo bizitzeko edo hortik. Pedagogia baita ere iaia antzerkitik etorri zitzaiela, esango nuke, nire gogoa pedagogia ikasteko edo horrekin zerbait egiteko. Baina gero kontu batu nintzen ez ala nire mundua eta sekula ez dute zer egin pedagogiarekin. Nez eta antzerkian pedagogiarekin izan dut askotan. Baina titulua hobe dago. Enun nire bukatu. Lehena bukatu. Antzerkian esaiazu oberen bat zerretik lexente. Bai, begira, gaztetan egin nuen hasierako bat, igual horregatik, esango dizut, Agureire Agur izenea ekoa, bai, eta Pera Planeia katalan batek zuzendu zuen, eta hori izan zen, igual nik lehendabiziko, ez dakite, antzerkian, personai moduan lehendabizi, igual oso ondo sentitu nintzen, bai, oso gustoko izan nuen, lan hori egitea, eta asko disfrutatu nuen, igual horretik etorri zaitu nain. Eta nolako da ezen zure topera? Bai, hitz egiten zuen Irlandan, mende hasieran, pasaren mende hasieran, eskola batean eta herri txiki batean, nun ingelesak etorri ziren eta izen guztiak aldatu zituzten, eta badakizu, ba, bizutena. Eta orduan, gaeliko hitz egiten zuten beraiek, eta horri hitz egiten gendu euskeraz guk. Eta ingelesak etortzen zirenean, gazteleraz egiten zuten. Eta nire personaia izan, neska herriko, neska gazte bat, eta beste batekin maite minuta zegoena, eta oso pasionala, eta oso sentimentu guztiak hemen zituenak, bat, izo emozio guztiak hemen zituenak, ez? Eta orduan Irlandan egon zen plaga bat, patataren plaga bat, eta oso herri xumea zen, eta diru gutxi zuten, eta jende pobre asko zeon, eta orduan patataren plaga horren bina handia egin ziren. Eta orduan nire okaren monologo txiki-txikitxoan, nuen ateatzen nintzen eta esaten nuen, ba, el olor dulzon zen, que venia por la plaga de la patata. Eta orduan hor jartzen ditzen baurdu guritan egarrez da gauz asko egiten ditun, ez da posne txikia izan. Oso obra korala zen, amar bat aktore uste dut ginela, eta oso polit ez. Osea, pertsona imotxa, baina intenso. Bai, ezke denpora guztian gonden gainera, nahiz eta denpora guztian hitz egiten ez, baina ia denpora osoan estenatokian gonden. Eta horrek asko erakusten du. Bardak ez du, nun? Ez dagutu zintzuren txiki-txikia inentzera. Jonta Jabe. Ez, Martin. Martin? Karo, Jonta Jabe lehenago izan zan da gero Martin. Zure bia, obailek gogo batzik, doinu batzik, eta
irakasteko alta! Ez daiz akordatzen, nire! Ez daka! Ah, bai! Bueno, aukeratu lehenengo maitzi, edo beta ez zogo zebiak komentatu. Bai. Lehenengo jauta jabi izan zen. Eta gero, nik uste dut Bertan Soro, eta gero Martin. Uste dut horrela izan zela, ez dut ondo gogoratzen. Zemoru izanen berez, jaunta jaun. Ba, jaunta jaun marabila bat izan zen, marabila bat. Gain ondo pasatu gendun, eta lehenengo aldia esan, bieta bat izan zen, lehenengo Euskal Herrian egin zen, lehenengo dramedi, komedi esaten den bezala, edo... Eta gero jaunta jaun ikustu dut izan zela. Eta orduan lehenengo aldia hemendik eta hemengo jendeak eta euskeraz eta dan egiten zen gidoiak idazten ditun eta oso personai biziak zian ikustu benetako komedia eder bat zala, ez? Eta asko disfrutatu benduen, osea, izan zian urte asko gainera, ez dakit ze uste dut azkenean osea pila bat egin genitula, kapitulo pila bat egin ziren uste dut, eta ni ikustu dute asko ikasi nuela, aktore moduan, telebista egiten. Zer telebista lehenengo koaldia. Bai, nik uste baiet, bi eta baten persone txiki bat egin nuen, baina hiru lau kapitulotan edo lako zerbait. Bertan Soro asko da egin zian, baina nola etxon teksturik eta beste egiteko beste modu bat zan. Gero kamara horrela bizkorrean zihoan eta oso polita izan zen. Baina niretzako jaunta jabe izan zen lehenengo astero, egunero, ikasi beharra, egunero lan egite horri, kamarakin, eta nola desberdina dan, eta errepikatu, eta hor asko ikasten da. Gero etorri zen Martin. Bai, gero etorri zen Martin. Zegoru Martin. Ba, oso ondo. Antzerako ekipoa, gainera aktoreak baita ere, oso Elena, Pimpis, Jose Ramon Soroit, zan nahi du. Eta Isidoro Fernández, eta, bueno, gero personai asko etortzen zirana, baina fijoak hori eginan, ez? Irratian lan egiten genduna, gu, eta gero etxean, ez? Aitziber Garmendia, lehenengo egin. Aitziber, musu bat! Guapa! Gogo gaitzena gainera, nola etxeneko urdagan programazio. Bebezia urtazen zenuela, urtalo zanbiltzi binen, eta ikusten genituen zuak telebiztaduk. Eta junto, zuak baina lez, babutin, urtalen dute bai. Tinga, eta jarri da errepikatu eta berriz. Uste dut atzo, oberainoan jarri dutela kutsiazu bidea baita ere telebiztako kutsu bidea esan. Bo justo... Lagun batek deitu zian esateko. Bo justo, obain komentatu behar, no? Kutsiazu bidea. Bueno, ere, esan behar dut, ze papel polita zugea kutsiazu bidea Isabel Mar. Emakume lasaia! Bai, eta beti tokatu zaizkito lako emakumeak egitea, ez dakiz ergati, ez dakiz ergati. Te pega! Me pega, eso, eso. Debe ser eso, porque si no, no haría, no? Hori da, bai. Ba, begira, kutsiazu grabatu gendu nian, Martin grabatzen nahi ginen. Eta nian orduan aso... Oso urturi bilinitza, zen neukan, aste osua, osea, ibaliru egunak hemen, beste bi hemen, bietako tekstuak ikasi beharra, bakizu azkeneako. Eta gainera, kutsinazu, junte zinete, gaztelua, nio? Bai, eta nola bakizu gaztelun grabatu ginen, nula. Ba, zegoetan zi, esan bezala. Tolosakoa esan dezu. Esan dako, baina, eta ingungu hori da. Esa dutzen duzu. Bai. Eta kutsinazun aizko ingungatu zizuten pekenak esan zian maite abez, eh? Bai, maite abez, esa dutzen duzu maite. Bai. Bike lozala. Claro. Bai. Eta... Zer, aktore honak, eh? Ba, experientzi hona, eh? Bai. Oso gustora. Zaten dizut,
Gaina orduan, lehenengo aldiz, zuzentzen, Fernandokin batera, biok elkarrekin zuzendu genuen, eta aktore bezala neon baita ere. Ba, ni bakarrik egin dut Fernando baita ere zuzendari moduan zegoelako. Ba. Osea, nintzen ni bakarrik zuzendari bakarra. Ba. Osea, hori enuke egingo. Oraindik ez behintzat, ez dakit aurrerago, ez dakit. Baina orduan hori ni bakarrik zuzentzen egon izan banitz, enuke personaiaren egiteko, osea, aktore bezala lanean arituko. Ze gehiegi iruditzen zait eta batzutan o toki baten edo bestean egon behar. Baina nola bi zuzendari ginen? Ba, bueno, hor Fernando gehatzen zan eta ni lanean sartzen zan. Eta nolatan zure erabakia ezan zen, edo nolatan planteatu zenun. Bai, ba, nik uste dut antzerkian aurretik Fernando eta biok elkarrekin lanen egin izandakoa ginen zuzendari bezala esan edo zerbait zuzentzen bion artean. Orduan baren du nor, ba, bueno, gure esperientzia txikia elkarlanean. Eta gustatzen zaigu, eta gustora egin gendu. Eta orduan saltoa izan zen, zinera pasatzea. Baina bestela, ba, azkenean da elkarrekin lanean jarraitzea. Fernando eta biok ezagutu ginenean, antzerti eskola horretan, bera nire gorputz irakaslea izan zen. Esan edo, orduan, beti ezagutu ginen, ezagutu izan gea lanean. Osea, beti gure lehenengo lanean eta gero bikote moduan. Zeo, bueno, zeo, ala, urte mordo bat, urte pila bat elkarrekin gaudela. Bueno, mugaldekoak. Bai, mugaldekoak. Ba, berdintxu, mugaldekoak, zen bat lan. Akordatzen nahi zen, horri Isidoro eta bio ginen bikote, eta pelikula esa parte, gero egin genituen 12 kapitulo telebistarako. Ah, pelikula dago, mugaldekoa. Bai, TV movie bat edo deitu zen, baina bai, pelikula bat egin zen, ordu eta dikoa, olako zerbait. Nekiko zinu telesaila. Telesaila, ba, hori gero 12 kapitulo egin ziren, bai, bai. Eta oso historia politia zen ikuste. Horre, gioiarekin lan pila bat egin genduen, talde bat osatu mendun gidoiak idazteko, 12 kapitulu horiek, eta historia pixka luzatzen joateko, herri txiki hortako historioa, eta mugaldean bizitzearena, ez? Osea, mugal bizitzearena, eta politikoki momentu txarraietan, ba, nolatan lagundu leiken hainbeste jendeari. Hori oso... Eta gainera, beti dago kompetentzia moduko ba. Bugetan, Ala da. Baina, bueno, oso historia politia ikustu dut ere izan zala. Aktore mordua baita ere, genden, eta... Bueno, nik edo komentatu nahiko duke, amaren eskua, edo nola da poli. Ja, nola da kizuan beste. Nita, nola da kizuan beste, nita. Bukata ez segido. Porque me ha seguido la pista. Ya veo. Abaren eskuak, ba, nire lehenengo pelikula, ni bakarrik zuzendu. Ba. Eta Karmele Jaioren novela irakurri nuen ean, asko gustatu zitzen, ba. Kontatzen zuena, eta nola kontatzen zuen. Eta momentu hartan garbi ikusi nuen, ba, pelikula bat egin nahi nuela horrekin. Beraikin hitz egin nuen, posi jarri zen, baita ere nahiarekin, ogoarekin. Eta orduan, ba, bueno, ekoizetxe batea saldu zen, Baleukok, eta beraiek egin zuten pelikula. Eta gainera, Baleuko zehona da, nire esko gukera, zegoen ikusien pilotari, telesaia eta oso ondo. Egia, orduan egin zuten baita ere, edo esan duke, edo inguru hortan, ez? Bueno, bidea, komentatu zutuko, eta proiektu, zepoga gutxita. Zepoga ikusten berdintuko labope, labobiluna, irugi batzuen. Fenomeno. Ikusia. Osaba, Mateorena. Ameriketatik itzuli baino azte bete lehenago idatzia. Bueltan datorre horreira, ez da egia izanen. Horiko txoriak, horira nahi. Eta ensalada, ensalada. Zer?
Gangrenatu egin liteke. Eta ze ondorio izan dezake horrek. Eskerrik asko. Eskerrik asko, eskerrik asko. Lintzan, lintzan emedi, izkotutu hai. Andrea, gaur pasada genuen eta ez da inor heldu. Bai, seguruenik zeo zer gertatuko zen eta ez ateratzen erabakiko zuten. No. Dizdira berbera begietan. Dizdira. Azarrea galanta. Ongi da? Eseriko geha? Bai. Zemo? Ondo zen bako? Bai. Bueno, menaia. Hau ikutxe. Qué majo. Zer magoza dakizu. Madre mía. Ay, bai. Irugi. Del año puu. Eta. Nola. Balo batuko zenuke. Zuge. Errepidea. Kriston lan, kriston galdera potoloa da, hau, bieni, kriston potoloa. Ba, eski, komentatu ditugun hauek eta ikusi ditugun hauek aspaldikoa dira. Bai! Aspaldi, aspaldikoa, del año katapun, esan duzun bezala. Eta orduan, jo, ba, bueno, ja sartzen ari garenok, ba, bakizu pixkatxo bat txotxolo xaman jartzen gara. Nia, bai! Emozionatu egiten naiz, emozionatu egiten naiz. Ba. Aspaldiko gauzak ikusten ditutenean, esaten dut, baina zen bago zain dituten. Eta nola ikasi zidan, oikora nola erakutsi zidan, gauza guzti horiek egitea, nola ikasi nuen naizena izaten. Eta gainera, bideia, jok, nekuzte, aizko apreztia izan zaituta lanen, zerren, jo, zuega nire agurtzeago balen parte izan zehalako. Pogeia behia... Imajo, klaro. Pogeia behia, Martin. Mugatuko okunumente gabalen, da? Baina horiko izkizu zuzuran. Eta horrein hemen zuzuran egotea. Nire bildu Martin pasatzea bada la hosti. Ba, niretzako ere bai. Mila esker. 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 Agur!